Sagargorri txikiak, elektrizaturik, bezala zebiltzan lurrean biraka, elkar jotzen. Indar gutziz, botatako sagar batek Gregor bizkarrean ukitu, baina kalterik sortu gabe eroritzen. Haren ondoren, egan etorritakoa, ordea, bizkarraren erdia litzatu zitzaion. Gregorrek narrazean alde egin nahi izan zuen. Leku aldatuta joango balitzaio bezala ustekabeko oinase sineste sinudura. Baina bertan josita sentitu zen, eta zentzumen guztiak nahasita zabaldu zuen gorputza. Ikusi zuen azkena izan zen bere gelako atea zabaltzen. Arreba garrasika eta haren aurretik aman zalapartan. Alkandora, utzean, arrebak erantzi egin baitzion, zorabioaren erdian arnasa hobeto han zezan. Aitaren gana korrika, askatutako gonak bata bestearen atzetik lurrera erori. Gonekin, austropezuka, aitaren gainalaino heldu, ura lurrera erori. Ura estu bezarkatu. Une hartan, ikusmenak kale egin zion Gregorri. Eskuak aitaren garondoan, jarri eta Gregorri bizia barkatzeko eskatzen.